Lanien hasteko prest gaude, eta antxuak behar izan da bezala, antxuak modu askotara egiteko aukera daukagu, Bai. baina gaur ze erata egingo ditugu? Gau egingo du tortilla bat, Tortilla bat egingo duzu, ezta? Bai. Antxuak tortillan. antxoa tortilla. Hori da, osagaiak esango dizkizuet. Antxuak, piperminak, perexila, baratxuria, arrautzak, piper berdea eta tipulina. Osagaiak esan dizkizuet, beraz, lanean hasteko prest. Bale, lehenbizi da. hartuko dugu barazuria Bai, eta txikituko, Txikitu. bai, kenduko dugu hau, bai, hori da, muturra kendu, muturra kendu eta txiki egin, ezta? eta txiki egin. Base egin. Baz egin, beti bezala, atzore gogoratzen naiz patatakin ere gauz berdin egin zenuela, zate txiki bat kendu, ondo apoiatu, eta moztu, txikitu. Ze ondo. Gaurko honetan tortillan egingo ditugu antxuak, baina zuek antxuak ondarri bitarrak izan ezkeo, urte guztian zer modu desberdinetan edukiko dituzue antxuak, ezta? Bai, salasoian, salasoian. ospiñokoak, Hori da, horiek urte guztian zehar. bai, Hori urte da. guztiak. Bai. Eta gero baita ere, zean freskoene, bai? Eta freskoak. Hori da, ez? Baratxuria Frigitutuak, papillotean, modu askotara, ezta? piperrekin, Hori da. bai, Eta nola ez bertakoak, bertako arrantzaliak garrapatutakoak. bai, bertakoak. Hori da. Bale, hau jarriko dugu Martxan? berotzen, bai, Bai, baratxurientzako zein aukeratuko ditutatikan? hau, Hauxen beha? Bai. Hau, epileko den martxan. olioa, Hori da, nintzen, igual hobeto, zu hontan. Hori da. bale, botako dugu barazuria, Hori da, baratxuriak. gindila bat, indarra Hori da. mateko, Indarra mateko. hori, Gero, isiltzeko tipula. pixkat. Tipula. bai, moztuko dugu erditikan, Mhm. eta txikiture bai, Ondo. Zu ikusten dut, gaztia zehala, baina daramatzazu ia 6 urte, Kaizarren. kaizarren lanean, bai. Eta ikasketak nun egin zenituen. erainen ikastetxean, Hori da. eta gero zebantzebea, Ah, beira, ondo. bai, Hori da. hemen Donostian, Hori da. Erainen, zeharaino, batxilerataino, ezta? bai, batxirean egiten da. Hori da, eta gero aukeratu zenuen, Sukaldaritza. sukaldaritza eta horretarako zebankea. Bai, bankea. Donostian bertan. Donosti bertan, Hori hori da. Hortza, ordurako ja, berillon zegoen, ja, o lehenago? Aldaketa baino? Ez, berillon, ja. Berillon, ja. Ni berillon. Hori da. Bale, Listo. hau utziko dugu, Hori da, pixka gorritzen, indar pixka Bai. gehiago emango diot, hori da, bai. eta piper berdea, ez? Bai. Hori da, bilak ondo txikitu. Bai. Ondo, hasi da indarria. Antxoak dituzu, txikienak garbituta ja prest. Bai, Hori da. Daki ba. Ez eifentzi, atzo, pixkat urduritasuna Bai. baino, listo, ja Gaur konfiantza lasaiago. baka, hori da, alkarrekin lanian, edarki asko. baina orduan orain, botako dugu tipula eta piper berdea. Bai, dena barrura. Dena bota lasai. Gundu. Bale, gatz pitxin bat, botako Bai. dugu, Eta adibidez antxo tortilla egiten dezuenean, zeu egiten duzue, mostra horian ja eginda, o eskatuela momentuan egiten duzue? momentuan egiten dugu. Momentuan, hori da, hobeto, ezta? Hobeto. Hori da. Noski. Bai, bestela dana lehortu egiten da. Lehortu den. Hori da. Orduan badakizue, ze aukera daukazuen. Bertaku, tak, antxua, Eta antxo probatu. tortilla. Bai. Bueno, hau, 20 minuto barru egon Bai, behar da. zu ez bai? ditu, suabe-suabe, horrela Suabe-suabe. xerutziko deu. Eta bitartean ze pauso egingo dugu. Eta bitartean, antxoa frijitu. Bueno, frijitu Hori, egin bai. behar da. Olia botatzen dugu, Bai. Txen ipinizua, barazuria golpatuta, hori da. Zapaldu horrela ondo, zapalduta, hori da. eta sartzen dugu, Zutara. Hase ondo. Hemen ikusten dut gaur ekarri duzu, zera, bertako modelo txikian itxasontzi bat, Bai. ezta? Hori da. Gaur egun zenbat itxasontzi dituzue? 8 edo 10. 8 edo 10 gutxi gora bera. Daude hor. Hori bai. da, bai. Izenak adibidez? Tuku-tuku, Tukutuku izena, bai, izena da. taka-taka, Horiek izena dira? bai. Tukutuku, takataka, Aitona Domingo, Aitxona Domingo. bai daude, Badaude, ezta? Bai, bai. Arrantzale da bat.
Arrantzalere bai. Hori da, badanakian egin bat beste babazala. Bai. Apizketa, naztu zasunekin, Bai, hori da, hasteko. bai. Eta horiek ibiltzen dira, bantxotan, zean egaluzetare irten dira, Hegaluzetara. ordan 15-17 egun pasatzen dituzte kanpuan, Kanpoan. hori da, Berdela, ere bai. hori da. Gaurten ez da izan egaluxe urtea, eta etorri da normala baino lehen, eta ego sardinetan ibili dira baita. Bai, orain daude Hori da, sardinetan. Sardinetan. Bai. Bueno, orain hau berua dago, eta antzoa bota behar dugu, bale? Bai. Zumadera bat, Frigitutakoan aterako dituzunea, adibidez. bai, hemen bertan. Hori da. Frigitu behar da indarrakin, Indarrakin, hori da, hori da. Ez egosteko. Ez egosteko, Hori hori da, da. frigitu sensaziorako indarrian bota eta gero batea. Vale. Nahi ez ze bat adatea hemen xukatzeko papeltxo bat, o zuzenean? Bai, bueno, gero egin behar dugu... Ah, bale, mambitu egin behar ditugu, ez da? Mambitu egin behar dugu. Ezurra kendu eta hori da. Hori da. Bueno, hau ja dago, Bai, aterako dugu. Gitarian bada emakume bat, arraia azaltzen ibiltzen dana, zarek ezaten du antxo etortzen da, antxo de plata! Antzoa de plata. Antxo de plata y marido de oro. esaten Marido dabe. de plata. Bai. Bueno, hau. Bea, soltera da, baina, beak hori izaten du. Bai. Da, orduan horrela. Eta hau egin behar duguna, da erdiko izurrak kendu, Hori da. bale? Bai, lagunduko izute, eh? Bai, platetxo bat, Bai. mesedez. Utzi. Hori da, honean Vale. botako ditugu ezurrak, ezta? Bai. Hori da. Duguna da, hartu izatza da, Izatzaldetik anentzi, bai, eta gero, bilomotan, ezta? bilomotan. Oso erraz da, Oso erresa. Erresa bai, baina konturatuko ez ezte beru daudela indarriak, Bai, baina moldatuko gara, ezta? bai. Eskaldun gara, ez? Bai, kiskaldu ingo gehan, arrazo ezu, bai. Baina, esku muturrak bai ditugu prez, biaz muturrak. Goituta, ezta? Bai, Hala zen. antzoa daka parte hemen, nahi baduzute kendu, dauka hemen izur bat, Bai, izuralde... da oso txikina, jendeak kendutzen du gero, Ah, bai. bale? Daka goian lomuan, Hain txikila dianean guk ezaten Bai. dugu hori joko bokakuak eta hola. Bokakuak dira. Hori da. Zea, batzu txikiak eta batu beste bada izurra guzti jaten duenak, bai? bai. Bai, ni bitek egiten diot, Hori da. Bantxuak tortilan. Gero, zalazoiko izan dezuleno, eta zeuek zalazoia zeuek egiten duzue, kaizarrean, o gaur egunez, ezta? Gaur nunez ez, baina behin egiten dugu, Bai, Bai, Bai. Baina konservera daude oso onak baita ere. Oso onak daude, Oso oso onak, onak. bai. Guk ere gure herrian baditugu lau bost bat, eta zein baino biak, bai, oso onak. bale. Listo? Hau potzatzen utzi, hau daukagu, eta orain pasako gera perejila Perejila txikitzea, txikitzera. hori da. Hori da. Perejila txikitu. Bai. Ez zuzenean txikitu ezkio, badakizu berak ematen dio bai koloria eta freskotasuna, ezta? Bai, eta zaporea. Hori da, zaporea, bai, hori da. Bizkana ez dut, mundu? Hemen ikusi duzu, bai tipula txikituta eta bai piper berdia. Asko zaudete badaki tipula zaliaketzea zela horrela txikituta. Bueno, zengo dugu ba. Ba, tipulia bai, piper berdiekin mekarrikan, ezta? Bai, Baina autentikoa tipula da guzti. tipulakin da. Hori da. Bale, orain arrautzak hartuko dugu. Arrautzak hemen. Bai.
Hori guri gertatzen zau, askotan familikoak jatetxean afaltzen deunean, tortilla patata egin behar. Batek, tipulakin bestia, tipulik gabe. Bai, Eta askotan irabazten du, tipuletzaioena gustatzen. bai, Hori da. beti. Ez bi iteagatik, ezta? Bai. Pena bat. Bueno, orain gatza pitzin bat, Hori da. ondo nastu, Ondo nastu. Hau esiko nahi pixkete beltzen, ezta? bai, epeldu. Hori da, bai. Bale, orduan orain egin behar duguna da hau bota, antxoa bota eta perisila bota, bale? Hemen, hemen, honekin lagundu. Bai. Bale, hau patetxe bat, Oso ondo, agotzea. antxuak, Hori mendikan kanpoa. eta perejile bildu gabe, Eh? Bildurik gabe, Bildurri gabe. bai, Hori da. perejila. Dexente nahi du izan hori. Bildurri gabe hori da, bota lasai, ezta? Bai. Hori da. Bueno, orain berriz nastu, Berriz naztu. eta sartaia oso berua egin behar da, Bai, Oso berua, oso beroa. bai. Hori da, ez egit olio pixka gehiago botako diozun, hola esin ondo da, Bai, igual pitin bat. Pitin bat? Gehiago, bai. tanta bat. Hori da, gero berotzen da nien pixka sobratzen bani mazau, kenduko dio, hori da. Modu honetan egiten nahi da, tortilla beak bere era. Zuen nahi baren bezu guri erakutsi beste modu bat egiten dezuela eta oso goxua geratzen dela, badakizue, hori gurekin konektatzeko orduan nola dan, iradokizunen bitartez, da iradokizunak, txoriene, abildua, eitb.eus, horri pini, zuek egiten duzuen era, nahi baren bezu erakutsi, eta bueno, ondo egiten den, gaizki egiten den, zer dakan zuzentzeko, hori zuen esku, Deziatzen egoten gehiago jasotzeko, da zei bialdu. Igual indar gehiago. Bizkatu laxen, hori da, Bai, jola a tope, xen. a tope. Kia bota behar du, sartaia. Kia bota behar du, hori da. Vale? Nek listo, hau listo dago, bai. Vale. Listo da, bai. Listo, Bai. Hori da, bai. Bai, etxoin, galtzatzen danien batzutan indarra galtzen du, baina, bueno, Bai. berua dago, lasai, prest. Bueno, orduan botatzen dugu. Bai, oso ondo, punto honian zegoen, ezta? Bai. Tengo duguna da, mugitu, eta luego arrimatuko dugu hortara, Hor eskinara, bai, izkinara, eta golpe batzekin, ze ondo, ze habilidadea. bai, Eta ikusi dizu, antxua nora txikia zen, ez da papurtu gehiagi papurtu berrikan. Erditikan zabaldu, ezurra kendu eta listo, ezta? hori da. Gero igertzeko moduan antxua da makila. Hori da. Hori da, jugoso, Bai. Hori da. Ez batzu gustatzen zaioe lehorra. Niri ez. Nire ez, hori da. Bale, orduan hau prest dago, eta ingo duguna da, horrela, kontukin, Hori polita. Eta Bai. perexilarea apaintzeko ere jarri beharko diogu, Bai. Bai barrutikan eta gero kanpotikan. Tak, eta ikutu bat. Hori da, polit bat, ostrik politenak aukeratu, bai, politena, Bat eta beste bat. Eta gaurko lehendabiziko platera. ok, Antxuak tortilla. Berehala nator, azken ukituak izan da. Tipula eta piper berdea txikitu eta oliotan zueztitu. Olioa ondo berotu eta antxoak bertan egin. Antxoei ezurra kendu. Perrexila txikitu. Arrautzak irabiatu, gatza gehitu, tipula eta piper berdea ipini, antxoak eta perrexila gehitu eta guztia ondo nahaztu. Zartagi bero-beroan antxo tortilla egin. Perrexilarekin apaindu. Listo, dastatzeko prez, zeitxura ona. Eta orduare, hau, antxo tortilla jateko ordu ona, ezta? bai, Ontxe. Guardi jan. Erdiko trontzatuko dut, Hori da. Ea nolako dauden ondarribiko antxuak.
Ni antxonekin ohitutan hau, Bai? Eta naiz, hombre, A ver. hombre. Lasai, ondarbiko antxuek ere, freskuek eta onak. Eta tortillan, primerakua. Denda biziko platera egin dugu. Bai? Antxo tortilla. Bigarrengo platera zein izango da? Legatz burua. Legatz burua. Lehatzaren zati edarra, goikaldea, burua. Bagatoz,